Kaixo, ni Mikel naiz, eskoriatzarra, baina, oin 10 urte Bergaran bizi naizela, eta aurreskolako hezitzailea naiz, eta aurten lehenengo aldiz, aurten hasi naiz Azpeitiko aurreskolan lanien. Euskaraldian parte hartuko dut, eta azkenean euskara gure hizkuntza delako, eta guk ez duelako parte hartzen, indarra galduko delako. Nire egunotasunean euskaria bai erabiltzen dut, bai lanien, etxekoekin, lagunekin, egisa igual tarteka, sos erostea joten hazen nien, igual erderara jo aldotela, baina, pentsa saiatzen euskara ziten beti. Ika ez dut erabiltzen nik, tarteka igual lagunen batekin edo saiatu izenez, baina ez da ohikoena. Ni hago bizi.